Kaixo, lehen kontaktuak Gmailen zeuden. Orain ez, orain kontaktuak aplikazio berezi batean daude eta kontaktuak du izena. Kontaktuak da betiko agendan. Izen berri bat sartzeko, klikatu hemen beheko izkinean eta sartu datuak. Behin datuak sartuta, gorde kontaktu hori. Errepikatu prozesua kontaktu gehiago sortzeko. Kontaktu baten gainean klikatzen baduzu, agertzen da kontaktu honekin izan dituzun azken mezuak. Aukera hau baliogarria da. Google kontaktuetan talde bat egiteko, ez du taldea izena, baizik eta etiketa. Klikatu eta sortu taldearen izena. Hemen dago sortu dugu lagunak taldea, lagunak etiketa. Kontaktuak etiketa honetan sartzeko, hautatu nahi dituzun kontaktuak eta jarriozu etiketa hori, lagunak etiketa. Egin duzuna izan da, talde honetan sartu dituzula 5 kontaktu horiek. Beraz, gogoratu, ez dira taldeak, baizik eta etiketak. 5 mezu bat bidaltzeko, Gmailen, etiketaren izena idazten baduzu, hemen agertzen dira 5. Behin taldea eginda, behin etiketa sortuta, bidali nahi badiozu beste lankide bati, esportatu klikatu, hautatu etiketa hori, eta Gmailekoa bada Google CSV. Beste aplikazio baterako bada, hautatu behar duzuna. Esportatu eta deskargazetan kontaktuak sortu du CSV bat. Ez ireki, bidali korreoz beste lankide bati, eta berak egin behar du hau. Irekitzen du kontaktuak aplikazioa, begira honek ez dauka kontakturik, ez dauka etiketarik, ez dauka talderik. Importar klikatu, CSV bat da, bilatu artxiboa, importatu, eta begira, hemen daude 5 kontaktuak. Taldearen izena ez da lagunak, baizik eta data. Aldatzeko, klikatu hemen, eta idatzi nahi duzun izenburua. Ezkerreko zutabean aukera batzuk daude, adibidez, direktorio. Hemen agertzen dira zure eskolako kontaktu guztiak. Eta bukatzeko aholku bat, talde batean ezin dira sartu 10 helbide aldi berean, banan-banan sartu behar dituzu. Bertsio berriak ez du aukera hori ematen, bertsio zaharrak bai. Orduan, multxoka sartu nahi badituzu kontaktu asko talde batean, zoaz bertsio zaharrera, ireki talde hori, eta gehitu helbide asko. Ikusten duzu, helbide asko daude, dena batera sartzeko talde horretan, añadir eta gehitzen dira guztiak. Hau ezin dugu egin bertsio berrian, bertsio zaharrean bai. Bueltatzeko bertsio zaharrera, probar la nueva versión de contactos. Horrela sortzen dira kontaktuak, gehi taldeak, baina gogoratu, ez dira taldeak, Googleek dio etiketas. Eskerrik asko, agur!